lokatzean sartu, hemen naiz asko gustatzen zaizue lokatzarena, azken boladan, ez, egiak esan ditut. Gertatzen dena da etzaizkizuela gustatu. Baina nik egiak esan ditut, ez lokatza erabili. Egiak esan. Eta gainera, azken aspaldi honetan gertatzen ari denari erantzun bat eman. Gure guztion ikuspegiaren araberakoa. Erantzuteko eskubidea daukagulako. Eta egia ez dela esateko. Gezurra dena, gezurra dela esateko eskubidea daukagulako. Aspertuta gaudelako, dinamika hauetan, aurrena masail batian eta beste batian, gero bestian hartziarekin. Eta baina berdin da, porque jarraitzen dezut esaten akordio badagoela, entzun dugu, Alderdi Popularreko bozeramailearen alegatoa. Nondik ateratzen dezue? Ateratzen dezue hori zuen politikaren konbenientziaren arabera montatu dezuen errelato edo marko mental baten errepikatzetik. Punto, sakabo. Hori lokatzean ibiltzia baldin bada, ez da egia esatia. Eta egia da, eta gero herriarena, nire aurreneko txandan ere esan dut, ez da zuen nola ulertzen dezuten herria, ez da lauaingotze kontua, aspaldiko kontua da, superaspaldikoa, berdin egin dezue, guri herriak aukeratu gaitu, herriak agintzen du guk agintzeko, zuek herriaren nahiaren kontra izeate, herriaren, favorez, zer da, trampismoa da, ez? Da, demokraziaren deslegitimazioa. Ez bakarrikan guk eta Alderdi Sozialistak kasu honetan bion artean dauzkagun milaka eta milaka boto hoien deslegitimazio zuzena. Ez bagina bezala, gu eta guri botu eman digutenak, zuei botu eman dizuetenen tamainakuak. Ze ikuspegi da hori? Trampismoa, deslegitimazioa, erakundena, demokrazia berarena, botuena, pertsonena, herritarrena, herriarena eta nahi dezuen guztiarena. Zilegitasuna kentzeko ariketa, diseinatua. En fin, eta gero, klaro, jarraitzen dezute, Alderdi Popularra demonizatzen, eta nik ez dakiz gertatuko da urren hauteskundetan, Madrileko hauteskundetan, auskalo, inkestak ateratzen ari dira, eta inkestek ere ez dute azkenengo hitza esaten. Baina, azken bolada honetan, inkesta batzu behintzat esaten ari direna da, oso litekeena dela Alderdi Popularrak gobernatzia. Hala balitz. Hala balitz. Sinestu behar dugu, etzeatela saiatuko Alderdi Popularrarekin hitz egiten, salbuespeneko espetxe politiketan aurrera pausuak emateko? En fin. Eta hau esan da, gauza askoz gehiago ere baneuzkan, lokatza euliarena, ez da, baina horretan ez nahi sartuko hori bai badalako. Lokatza egia esan zuek agintean egon zinatenian badakita aspaldiko kontua direla, baina segituan pasatzea, eta batek adin bat badauka. Guk zuekin, oposizioa egin genuen, bai, egin ere, zuek guri oindikan handiagoa. Baina oposizioa egin arren, kolaboratiboak izan ginen. Agintaldiko lau aurrekontuetatikan 3 gure aldeko edo abstentzio botua izan zenuten, beraz, aurrekontua ateratzeko moua egin genizuen. Guk horrela jokatu genuen, hemen ikusi duguna da, azkenengo legegintzaldi hauetan eta nire aurrenengo interbentzioan saiatu naiz esaten, justu kontrako jarrera, ezkortasuna danaren kontra jotzia. Hemendikan aurrea ikusiko deu zein den gure jarrera, ez gure bakarrik guztiona, eta zenek apustu egiten duen politika ezkorraren alde, eta zenek egiten duen politika baikorraren alde, alegia erronka kolosal hoiei erantzuteko behar dugun politikaren alde, eta desde luego Gipuzkoarren beharrei erantzuteko behar ditugun neurri politikoen alde. Arnaldo Otegiri entzun diogu, PNV ez da etxaia, arerio politikoa da, ondo dago, hau esatia, behar bada jarrerak aldatuko dira, eta honen arabera hobeto jokatu dezakegu. Hemendikan aurrea, benetan edozeinek, Alderdi Popularraren esku dago, aukera, zuek dakazue boterea gaurkoan. Balantzaren erabakigarritasuna zuena da. Edozein modutara, bat edo bestea denok ere ez dugu, gutxiengoan egon gauea. Eta denok ere beharko dugu hemendikan aurrea elkarrekin asko hitz egin eta akordioetara iritsi. Eta egiak
eta gezurrak, edo nahi bazue, ezatiaz aparte, ea, asmatzen dugun behar ditugun adostasunak lortzen. Eskerrik asko.